Kaixo, ni Marcos naiz, 23 urte ditut, eta Emaika Klik lehiaketan parte hartu nahi nuen. Hasieran ideia asko geneuzkan, baina egia esan ez ziren oso onak. Zailegia izan dela esan behar dizuet. Baina agian gure sortze prozesua errepasatzen badugu, ideiarik egokiena bururatuko zaigu. Eta gauza bat, hemen duela 6 hilabete konfinamenduan gaude. Hasieran beti bezala. Lanean bitartean, Emaika Klik lehiaketa ikusi nuen berria egunkarian eta galdetu nion neure buruari. Ondo ulertu dut? Altxatzen naizenean, enaiz azgarrena. 2, 3, 4 aldiz irakurri nuen albistea. Hiztegian ere, bilatu nituen hitz batzuk eta azkenean lagun batzuei galdetu behar nien. Bazirudian, ondo ulertu nuela. Eta banekien zer egin behar nuen. Lehiaketaren berria eman nion lagun bati. Berak bai ala bai laguntuko lidake. Hau Fabian da. Ez da inoiz egon Euskal Herrian, eta ez du euskaraz hitz egiten. Hitzik ez, baina bideorik onenak egiten ditu. Berarekin dena errazagoa izango zen. Ideia besterik ez, falta zitzaidan. Lehen ideia gure herria zuei erakustea izan zen. Oso erraza izan beharko zuen. Lekurik ederrenak erakutsia lizkizuet. Hori ziur gustatuko litzaizueke. Baina noski, leku hauek erakutsi nahi badizkizuegu, bidaiatu behar dugu. Eta garai honetan ezinezkoa da, konfinamenduan gaudelako. Gure herrialdeko hiriburuaren ondoan bizi garenez, han filmatzea ideia ona izango zela pentsatu genuen. Boedora, nire auzorik gustokoena, joan halko ginen. Oso interesgarria irudituko litzaizueke, dudarik gabe. Baina hiriburura joateko ere ez dugu baimenik. Gero, futbol partida batera joatea bururatu zitzaigun. Nola bizi dugun gure pasioa erakustea, nola den gure futbola, baina auskalo noiz bueltatuko garen futbol ikustera. Faltan botatzen zaitut, San Lorenzo. Fikzio bat egingo aldugu. Nire lagunei eskatu aldiet nire bideoan parte hartzea. Bai, egia da. Inork ez du euskaraz hitz egiten. Kontuz, estralurtarrak tiro egiten ari dira. Ez. Gainera, antzesten dakigula uste altuzue. Gure janaririk ezaguena zuei irakustea ere bururatu zitzaigun. Gure asado. Baina ez, zertarako. Asado jateko gogo asko emango genizkizuen. Eta ezin zarete hona etorri. Bai, noski. Erraza izango zen txoripan, mosejas edo bazioari buruzko bideoa egitea. Baina ez du inolako zentzurik. Gorrotoko gintuzuen, zuei hainbeste goze emateagatik. Gure azken ideia, mate eta fernetaren kulturari buruzko bideoa egitea izan zen. Baina pandemia honetan, ahaztu. Ez dut ulertzen zergatik argentinarroi gustatzen zaigun edariak partekatzea. Egia esan, une horretan, ikusten ari zareten, itxaropenik gabe geunden, galduta. Behea jo genuen. Dena saiatu ginen ideia berriak sortzeko, baina kasurik ez. Ez genekien zer egin, eta lehiaketa bertan bera ustea pentsatu genuen. Agian ez da gure urtea, eta agian bai, koronavirusak gelditu algaitu. Berriro antolatuko duzue lehiaketa hurrengo urtean, ez da? Igual azkenean ez dugu ezer egin, agian ez da gure urtea. Igual, azken astetan pentsatzen ari ginen. Bai, badakigu. Zerekin behar duzun. Noski, eta ez da bat ere zaila. Gehien gustatzen zaizuna, egin behar duzu. Hori da, eta horrela, oso ondo aterako zaizu. Gidoi bat pentsatzea eta idaztea, historio bat kontatzea, nire lagunei irakastea, dena euskaraz niretzat amets bat izan da. Gustatzen zaiguna egiten dugunean, dena errazago ateratzen zaigu. Gustatzen zaiguna egiten dugunean, pixka bat gehiago saiatzen gara, eta kasu honetan, pandemia gainditzea lortu dugu. Bideo hau nik bezain beste gozatzea espero dut. Zeren eta hau izan da hemen Argentinan, nire aitzakia euskaraz bizitzeko.
Eskerrik asko.